Erromako Sapientza Unibertsitatean gaude, Europako Arkeologia Kongresuan parte hartzen, eta nik gaur itzali bat aurkeztuko dut, Pirinetako erromatar galtzadan mugaz gaindiko ikerketa proiektuari buruzkoa. Ni kongresu honetan, Nafarroako Pirinioetan kokatutako zaldu aztarnategiko termen eraikinari buruzko, eraldaketari buruzko aurkezpen bat egingo dut. Europako Arkeologia Kongresuan gaude, Erroman, eta Irulegiko hurbilketa metodologikoaren inguruan hitzaldi bat emanen dut, bere ibilbide luzeko kronologia hori aurkezteko. Nire kasuan Euskal Herriko Unibertsitateko lankide batekin, interesarekin etorri naiz aurkezpen bat egitera Erdi Aroko herrien sorrerari buruzko sesio batean, eta helburu nagusia bada, pixka bat hausnartzea, herri kontzeptu horren barruan zer sartzen den eta nola identifikatuz dezakegun herri baten sorrera eta herri baten garapena arkeologiaren ikuspegitik. Horretarako Euskal Herriko 6 eta 7 mendetako aztarnategien errebisio bat egin dugu, eta mapa sorta bat osatu dugu, mota desberdinetako aztarnak kokatzeko eta haien banaketa begiratzeko.